Larun bat honetan, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Karta bultzatzen duten erakundeek manifestazio bat deitu dute Bilboko eta Iruñako kaleetan. Gutunek gizarte justuago bat eraiki nahi du, eredu sozial eta ekonomiko propioan oinarrituta dagoena eta Euskal Herritarron artean erabaki eta osatuko duguna. Euskal Herria Bildutik idatzi honen edukiak eta helburuak partekatzen ditugu. Eta horregatik, mobilizazioetan zein ekimenaren sozializazioan parte hartzera deitzen dugu. Baina gure atxikimenduaz aratago bagoaz. EH Bildu osatzen dugunontzat, aldaketa politiko eta sozialerako apostua indartzeko arrazoia ere badelako. Ekonomia, kudeaketa publikoa eta fiskalitatea ulertzeko eredu honek, milaka familia ezinegonezko egoera batera eraman ditu. Aberats eta pobreen arteko aldea geroz eta gehiago handitzen duen eredu honek. Gainera, baliabiderik gabeko familiak laguntza sozialez baliatzea leporatzen zaie. Gaizkileak balira bezala. Nahikoa da, benetako iruzurra eta susmoa txartela beltzetan eta diru publikoaren xauketan dago. Hiriko, Kutxabank, Bidegi, Pinosolo, Karrantzako Mindak edota De Miguel kasuak dira susmopean egon beharko liratekeenak. Zerrenda luzeegia da. Onartezina da, horrelako kasuen salaketaren aurrean eta ardurak eskatzen direnean, elektoralismoaz hitz egitea. Isiltasun hori, onartezina da. Ulertezina da ere, Iruarrizaga kasuaren inguruan, jaso dugun informazioaren inguruko azalpenik ez ematea. Atzo, Rementeriak politikari garbia zela baiestatzen zuen. Rementeria jauna, benetan jokaera garbia eta gardena dela uste baduzue, azalpenak azka eman. EH Bildun iruzurraren eta klientelismoaren aurrean argi dugulako. Tolerantzia zero izango dugu. Baliabide publikoak zautzen eta lapurtzen dituzten horiek geldiarazteko garaia da. Ereduari buelta emateko garaia da. Gure erabakitzeko eskubideaz ari garenean, gure politika ekonomiko eta sozial propioak erabakitzeaz ere ari gara. Justizia, sozialean oinarritutako Euskal Herria eraikitzeko. Horregatik, dena erabaki, dena aldatzeko esaten dugu. Kartak dioen bezala, legitimitatea eta legaltasuna Euskal Gizartearen borondate librean dagoelako. Hasieratik, aldaketa politikoa eta soziala EH Bilduren helmuga nagusia izan da. Hori da gure lehentasuna. Hau dela eta, kaletik, parte hartze politikotik, baina batez ere, ekimen publikotik guztion interesak. Justizia eta eraginkortasun soziala bermatu eta lehenetsi behar ditugu.